Flyboard izena du aldi berean arrain eta hegazti sentiarazteko lain den ur kirol berri honek. Halako nobedadeen peskizan ibiltzen den bizkaitar honek ekarri du Lekeitiora. Sensazioa oso polita eta oso divertigarria da. Alain freerider profesionala da, uretako motorrarekin trebea, eta flyboardari mauka luze baten bidez motorrak bidaltzen dio hain zuzen ura presioan, oinpera. Ja, kirol bat da, kompetizioa egin ja, Katarren ninja munduko txapelketa, eta nire objektiboa askanean da, beste modalitate bat munduko txapelduna izatea. Asmazio frantsesa da flyboarda, baina estatu batuetan lortu du oihartzunik handiena. Tramankuluak 6.000 euro balio du eta uretako motorra ere ezinbestekoa du. Fizikoki, espektakulak iteko eta hori, fizikoki oso ondo egon behar zara. Baina, jentiak ez da benak inoiz bez hori deportia oso zer, 3 minutotan da egaz egiten. Aurten gudan hautsak arrotuko ditu kostalde eta akuaparketan, Europako itsas aisialdi gune nagusietara ere ailegatzen hasia baita dagoeneko, Ibizara esaterako, eta handik ekarri du Alainek.